Markina etorri ginen, Markinen ez zegoen ezer. Gure etxie, etxe zarra, dana guztute. Dana guztute. Gerra abukatuta geho, ez du etxei gabe. Intzitzuzten etxe asko sakeatu. Ostu, zehuna. Da, drungo nizken duen eukide zebez, etxia bortute eda ez zebez. Da, pasako ino zen, kristorak pasako ino zen. Bapes gero, zer barriak. Eta gaina ipin zuzkoen kootia. If, zerbitze zeben donatibo. Donatibo moduan da multia zan, eh? Patrimonio nazional karo donatibo. Haitxak ez zeban donatibo. Kastiga eta gara pagatzen eta donatibo. Multaman zuen, haitei. Gara erdiago berroi duro multaman zuen, handi torri zanen. Da, handi bi eurunea, rekete jantzita. Egon behar zuela, eta guatxe berroi duro multaman pena gehiu zin. Rekete zin jantzin nahi eta. Getaitik etorri ginean ean, jo. Etortzeko, zea batzuek zidan, txapel gorri bat, zea bat, izin nila bat bezala. Txapel gorri ja eta borla hori jekin. Eta ura jarri behar genuen solapan, honea etortzeko, trenian. Gero presenta... Denpora lian, hori izan, gainean ezin urten erretik. Bueno, detenitzeko arriskoan. Eta etzi zaioan, poliziak deitu eta hori zerbait egin, eta lanagaldu. Eta gero handik etorri zanean, etxe honez lanik eta etxe honez zer. Honea etorri zanean, antxoko mulia lanea, aita, ez zioten lanik ematen gorriak nibilizalako. Antxoko mulia joan eta launa behar ez zioten hartu nahi gorriak nibilizalako. Etorri ginean ean, jun ebentzan area lana zatzea eta esan zinuen. Ah, etorri aiz, eh? Jun nahi etorri ezen tokia. Han eman goiek, esan zinuen. Unian ez dira eta bisoke fabrikadan dira. No tengo trabajo, ez da holanik, ez. Eta gero, joan bi hartzuten komandantzera, nabio zuen itxasua joan. Behaitakin, behaitarea garrantzalia zen. Eta behaitakin nankosea arrantza, joateko azmuan. Etzi joten pasaportik eman nahi, itxasua joateko. Jo, lanea inorretzeben hartzen. Inorretzeben hartzen. Etortze zinak inorrez, askoitin, eh? Azpeitin, gure gizonan da, fabriken da, mueblinetan akartzen zituen. Baina, besteik inorrez, handik etorri zera eta lanak aba. Pintzen zituen behak hartu, eta errigen lurre garbitzen da olaxe. Gure haitzen laguneketare pinen zituen, errigen hola harrie eta harriaren tartak hau zekentzen da. Kali garbituren uzkuen, herri guztixe, hazi goixen da behien. Hana ongintzena edan, oi? Da, kuartela, aztien birriken, guardazo behilean kuartela, behirak ez dut nuskuina, izaten muskuin fregagau iteko, belaunioko jarrike fregau. Eukampotik etorritiko egon desprezio. Maestra, begitan hartu zian, boh! Ara. Kampuan ibilitzu nitzalako. Buzos! Sekula pupitreat etxian eman etxako. Sekula. Goatzen ez? Laboria, eh? Orduan atzaldian laboria etxezan. Doan laboriek ez diten etxe. Oan gozean, ikastolan. Da, jostorrotza laboria azteko, hola, banku atian egon bihar esate zenun, zai. Eta, zea, anion, da. Eman bihar esatez zailon jostorroza ontaka, osea burua, eta geho harila. Harila honea dula, eta burua honea zulua. Ni zein nion, hola ama. Puntaz. Jesus, Maria eta Jose. Estotean enseñau los rojos donde has andau. ¡Vaya una educación que has traído! ¡Eso es lo que te iban a enseñar! ¡Ah, bueno! ¡Ni educada, ni...! ¡Qué vergüenza! ¡Qué vergüenza! ¡Ni ne arres! ¡Ama, eso tenéis yo! ¡Ni en es que yo pongo! Guerra bukatu zanean,
errenteko familia batzu juntatu eta egin zuten jende pobriai launtza emaiteko zerbait egin. Eta orduan egin zuten bilera bat hor eta joan ginean pobre jendia, claro, gure aitak ez zuen lanik ez zioten, illa lanik ematen. Eta, bueno, oso gaizki izan duzen nua, gu kontatzen dugu, baina hor jarri berliak gu utziak zenbat hiltzian, nixe hilakin.